Gaurko pixkat agerraldi honetara ditu zaituztegu sortuke maiatzeko azken asteburuan eta ekainaren 10ean egingo duen gogota saio baten edo tailer baten berri emateko. Dakizuenez, hasteko tailer honen izenburua izango da naziogintza eta estrategia independentista. Eta bereziki dago zuzendua euskalgintza eta kulturgintzako esparru ezberdinetan lanean diharduen ezker abertzaleko kide zabalari. Dakizuenez, zoardia ponentzia adostu berri dugu. Orain dela hilabete gutxi burutu genuen kongresuan atera zen onartua ponentzia hori, eta ponentzia horretan finkatzen da nolabait sortuen hurrengo urtetako erronka nagusia. Eta erronka nagusi hori oso labur esan da, labur bildu genezake esanaz sortu saiatuko dela beste hainbat eraiekin batera datozen urteetan Euskal Herrian prozesu subiranista bat edo burujabetza prozesu bat martxan jartzen. Ponentzia horretan ondorioztatzen duguna da herri honek estatu egiturak behar dituela, botere estatala behar duela, estatua behar dugula, eta horretarako borondate iturri ezberdinak egongo direla Euskal Herrian datozen urteetan, edo borondate iturri ezberdinetatik elikatuko dela Euskal Estatuaren aldeko gehiengo sozial hori. Guk gutxienez, ponentzia horretan 3 borondate iturri identifikatzen genituen. Lehen alitzateke demokraziaren kalitatean sakontzeko nahia adierazten duen gehiengo sozial batena, beste balitzateke eredu sozial eta ekonomiko aurrerakoi eta berdintsuago bat eraikitzeko borondatea adierazten duen gehiengo sozialarena, eta 3. balitzateke euskal identitate komunitarioan hizkuntza sendotzeko eta identitate komunitario hori sendotzeko beharra ikusten duen gehiengo sozial baten. Beraz, 3 borondate iturri nagusi horiek gutxienez identifikatzen ditugu burujabetza prozesu baten gehiengo horien artikulaziorako. Azken urteetan, konkretuki naziogintzaren eta burujabetza prozesuaren edo naziogintzaren eta estrategia independentisten arteko inguruko eztabaidak oso oparoak izan dira Euskal Herrian. Azken 2-3 urteetan dela foro ezberdinetan, dela ikastaro ezberdinetan, asko hausnartu da gai hauen inguruan, eta esan bezala gogoeta oso oparo izan da, eta gainera maila altuko gogoeta egin da herri honetan, gai hauen inguruan, fundamentala dan gai hauen inguruan. Eta beraz guk tailer honekin egin nahi duguna da, pixkat eztabaida horretan kokatu, eta zoardian atera ditugun ondorio horien gainean sakondu eta pixkat oinarri ideologiko bat finkatu ezker abertzaleak nola ulertzen dituen naziogintzaren eta estrategia independentistaren arteko dialektikak, harremanak eta bar. Zertarako, azken finean, uste dugu Euskal Herrian ziklo berri bat irekiko dela datozen urteetan, estatugintzaren ziklorako pausua ematen ari garela, eta horretarako instrumentoak, egiturak, estrategiak birdefinitu, findu eta afinatu behar direla. Hori askotan esan dugu azkenengo garaietan. Eta gainera, estatu bat eraikitzeko aukera geroz eta errealago ikusten diren garai hauetan, normala denez, hainbat sektoretan galdera berriak urgaineratu dira. Esaterako, eta tailer honetan jorratuko ditugun gaiei dagokienez, adibidez zein den Euskarak prozesu independentista edo burujabetza prozesu baten izan behar duen tokia, adibidez galdera hori, eta galdera horiei eta beste batzuei erantzunak emateko, tailer bat antolatzea ezinbestekotzat jo dugu. Tailer honetan, hainbat hipotesi jarriko ditugu mahai gainean. Horretarako dokumentu bat osatu da, esan bezala dokumentu hori gure ustez da zoardia ponentziaren sakontze ariketa bat, eta lurreratze bat azkenengo urteetan Euskal Herrian foro ezberdinetan eman den eztabaida horretan. Eta, pixkat hipotesiak honako hauek dira, azkar batez zerrendatuko ditut. Burujabetza prozesuaren sujetua nazio kulturala baino zabalagoa da.
borondatean hitzen artikulazioak osatzen du sujetu politikoa. Honek, gure ustez, euskalgintzaren kokapen estrategikoa fintzea eskatzen du, diskursoa eta praxia berriztuz, eta euskararen aldeko borroka demokraziaren eta eskubide zibilen auziaren erdira ekarri behar da. Botere estatala eraikitzearekin batera, nazioa birrosatu behar da, euskal nazioa birrinduta baitago. Estatu gintzaren eta nazio gintzaren arteko harremana termino dialektikoetan ulertu behar dugu, elkar elikatzen diren bi prozesu gisa. Euskarak botere estatala behar du normalizazio osorako, euskarak estatua behar du, ez da nahikoa, baina bai ezinbestekoa normalizaziorako. Eta euskarak estrategiak behar ditu normalizazio soziolinguistikorako. Eta estrategia horien garapena, diseinua eta garapena, euskal hiztun komunitate antolatuari dagokio. Eta bukatzeko Euskararen aldeko borrokaren aitzindaritza herri mugimenduari dagokio. Horrela izan zen, 60ko hamarkadan abiatutako euskal berpizkundearen zikloan, eta orain ere horrela beharko du hemendik aurrerako garaietan. Bueno, hauek dira gutxi asko pixkat osatu dugun dokumentuan jasotzen diren hipotesi nagusiak eta hauen gainean emango dugu pixkat eztabaida. Dokumentu hori eskuragarri daukazu, emango dizugu orain eskura, eta gure webgunean badago eskegita. Eta beraz, basan bezala, nahiko genukena da, Ezker Abertzaleko kidego zabalarekin, euskalgintzan, kulturgintzan esparruetan, bereziki esparru horietan dabiltzan militante eta kidekin, gai hauen inguruan hausnartu eta lurzoru edo posizio ideologiko bat finkatu. Azkenengo garaietan eman den eztabaida horren testu inguruan. Metodologiari dagokionez, 2 saiotako tailerra izango da. Lehenengo saioan, maiatzaren 27an, larumatean, dokumentu honen gaineko gogoeta egingo da, oinarri ideologiko hori finkatze aldera, eta txosten horren edukitan zentratuko gara beraz. Bigarren saioan, ekainaren 10ean, saiatuko gara, behin ja lurzoru edo abiapuntu edo oinarri ideologiko hori jarrita, pixkat hausnartzen, datozen garaietan, naziogintzan ireki behar diren edo jorratu behar diren aurrera bideen inguruan. Goizez izango dira 2 saioak, 9:00 ordu bat erditara, esan bezala maiatzaren 27an eta ekainaren 10ean, lehena Donostian, hementxe bertan, eta bigarrena Bilbon. Izena emateko aukera irekita dago, partehartu.sortu.eus helbidean, eta gaian interesa daukan Ezker Abertzaleko donork eman dezake izena bertan. Eta bukatzeko, esan, hau dela sortu bere nolabait eredu organizatibo berria martxan jarri duenez gero, antolatu den lehengo tailerra. Eta asmoa da, gisa honetako tailer gehiago antolatzea etorkizunean, nolabait prozesu politikoan aurrikusten diren edo aurkitzen joango garen korapilo ezberdinen inguruan gogoeta egiteko modu irekita parte hartzailean. Gogoeta guzti hauek publikoa dira, eta hori da pixkate helburua tailer honekin. Ezker Abertzaleko kidego zabalarekin konpartitzea gai ezberdinen inguruko gogoetak eta hortik ondorioak ataratzea, eta ondorio horiek balio dezaten gure praktika politikoan aurrera bideak jorratzeko. Tailer honetatik ateratzen diren ondorioak irailaren bukaeran sortuko egingo duen nazio konferentzian depositatuko dira, eta bertan pixkat egingo da publiko tailer honetatik atera diren ondorio nagusia bertan egingo dira publiko.